Atxaldon, etorri, bidea marraztea gara jakun handien bigarren saioetara. Badakizuen bezala, gaurkoan pilatei, dieguntza, guk gure Donostian hizkuntzaren erabera, euskara gora, nolakoa zen, zer behar ditugun, aztertzeko garaian, garrantzi handia ematen genion, gazte egoerari, eragiten digulako, gazte eta iruduz dugu, gazte mugimendu gisa, zer esan bazutela piratek, eta hortarako ditugu hemen Lander eta Aritz. Esan dutenez, eta gure hasieran eskatu behar bezala, 45 minutuko aurkezpen bat egingo dute, bere eguna izan duten euskera bere mugimenduan, eta ondoren, gurasmoa da, eta gaurkoan bai ukiko dengora, denon artean, galderantzunak, eta batez ere ikusteko, gazte alor horretan, zer behar daude, nore ikusten denon artean, izan daiteke lehentasuna, edo lehentasunak, Donostian, erabileran aurrera pausoa emateko. Gero ikusi duzu, bakarrik gogorarazi, gero hurrengo saioak Aste Santuko oporren ondoren izango dira, lehenengo apirilaren 16an, Mari Jose Azurmendi, eta hurrengo astean, bisagirik azkartarekin izango dira, Lore Agirre eta Igor Otsoa. Jasoko duzu denok horren berri, eta bakarrik blogaria martxan dagoa, aurreko gunean eman zenutenak zuen izena eta bidea jaso duzu, aurreko saioaren agurpen batekin eta blogaren bidea izena da, bidea marraztera goaz, .wordpress.com. Eta beste gabe, Lander eta Aritz, zoitu zuitza. Arratsaldeon, eta lehenik gabe eskarrak ematea niri bagerari hemen parte hau gure usteagatik. Guk, ez gara usteagatik gintzaileak ematen, ez dugu izuri izango, baina, pixkaia saiatu gara, jardunaldi hauek dituzten hiru galdera hauek erantzuten, ez? Hasiera batean, esplikatuko dizugu ez izan dan pilaten historia, edo nondinak batozen, edo zer geran, eta ondoren pixkan kasungo dela haliketara gauzak dira kontatzen ez tabaia hori eta jardunaren hori. Azteko, komentatzea pilaten mugimenduak aurten amaiko urte beteko dituela, lehen urtean 10 urtean ospatu genuen, eta pixka bat 10 urte hauei errepaso txiki bat eginez, pilaten mugimendua dakizuen bezala, jaiakiko lehen inguruko eztabaida bat sortzeko Donostian planteatu ziren, ez? Hasiera batean, abordaia bezalako ekimen hori, pixka bat jarraitzen bizaten, errebindikazio puntu bat zeukan, eta pixka bat helburua zan, egun horretan, jaiakiko lehen aldarrikapen hori egitera, ez? Hasiera batean egiten zenean. Mugimendu hori, lehen urtetik, egia esan, zabaltzak euskan, nola batu bat ginean, zer izan bat genuen, zer izan bat zuen gure bandera, nola den bat genuen gauzak, ez? Eta azkenean, ez ginen oso ondo definitu ez mugimendu ez eta ez bizera, bai oso hartu minutan, hiru helburuen baitan eta hiru barruren baitan egin genuela dana, ez? Zidan, jai euskaldunari egin genuela, jai palegiak egin egin dituela, eta jai partartzaileak egin egin dituela, ez? Eta hiru barrori horien baitan, abiatu genuen gure bidaia, ez? Egia esan, parekietasunarekin, partartzearekin izan genuen eztabaidak, egia esan eztabaidatu genuen, ez genekin oso argi nola antolatu behar genuen mugimendua bera partartzeare begira, parekietasunaren bidean urratxak eman behar genituela, baina adibidez euskararen afiarekin ez zen dagoen eztabaidarik, ez zerbait naturala izan zen, ez? Oso argi dukan, gu jaiak
herriarentzat egin behar dituela, eta kasu honetan euskarak zer egin dituela. Orduan, hasiera horretik piratak horrela definitu ginen euskalduna, definitu ginen parekideak eta definitu ginen parte hartzaileak. Orduan, horrekin lotuta, urtean, saiatu izan gara beti ere, gure egitar hauetan, aldarrikapena baino gehiago, balore hauen aplikazioa. Hau da, guk aldarrikatu izan duguna betipirako izan dira jai herrikoiak, eta aplikatzen saiatu izan gara baloreak izan dira jaiak euskaraz egitarena, jaiak hartartzaileak egitarena, eta jaiak parekideak egitarena. Orduan, hortik agiaren ginen, eta hortik osatu behar mugimendua. Eta hortik horrela, pixka bat, lan horrek jarriko izue, pixka bat zantzen amarrota horretan zer izan mugimendua, nola egin. Bai, bueno, Aritzek esplikatu du pixkat, zeintzuk izan zian, hasieran erabakitako hiru baloreak, edo gehien bat landuko zian, edo zeinen inguruan egingo zen lana, ez? Eta orain, ja atzo egin genituen azken elkarrizketak eta amaitu dugu dokumental bat, non ni ez naiz hasieratik bertan egon, ez? Eta piraten mugimenduan. Eta garbi ikusten da, eboluzio oso handi bat dagoela mugimendu honetan, eta pixkanaka geroz eta jende gehiago hurbiltzeko gai izan dela gure planteamenduetara. Batez ere Aritzek esaten duna, hasieratik ez dalako izan aldarrikapen edukidu baina gehiago izan da praktikara eramaten saiatu gara adibidez dena euskaraz izan da eta naturala izan da. Eta zuk transmititzen zuen irudian da euskaraz funtzionatzen duen mugimendua dela. Euskararen aldarria etengabe egitea erabaki ordez, zuzenean dena euskaraz egingo duna eta guretzat normala da dena euskaraz egitea, ez? Eta orduan azkenean 10 urteren ondoren pixkat piraten argazki orokor bat iten saiatuko bagina, nik uste esan dezakegu, lortu dutela Donostiko piratek, Donosti mailan zerbait izatea, jendeak ezagutzen du zer dan piratena, badakite dela gauza bat, jendeak parte hartzen duen, parekidea da, eta erabat normala da, piratak dena euskaraz izatea, eta adibidez oso ezberdina izango zen, hasieratik erabaki izan balitz, kartelak ere bidun egitea, edo, komunikazioa izan ziteken. Guretzat gaur egun normala da euskaraz izatea, baina beste mugimendu asko ez dira hola, eta, gero hor egongo zen eztabaida, ez? Horren izan daitena da, erabat euskaraz da. Eta, ja pixkat saiatzen eztabaida edo, planteatu zizkigun hiru puntuak erantzutea. Lehenengoa litzateke zer behar dugu 21. mendean Donosti euskalduna izateko, ez? Eta egia esan, galdera potoloa da, eta ibili gehiago eta asko ematen gure artean, eta zein dako genuen, eta ideia asko atera dira. Baina igual indar gehiena lortuzun ideia, izan da, 21. mendean Donosti euskalduna izateko lortu behar deguna, edo egin behar deguna dela elebidun diren jende pila hori nola jartzea euskaraz ezkera. Alegia, Donostia bada euskararen hiria, Donostia euskaldunak pila bat dira. Nik ez dakit zitatuak ea orokorrean gehiengoa gehan, igual izan diteke, behintzat badakit gazten artean, dara pixkat gure eztabaidan da ibilea, eta Donostian, 30 urtetik berako gazten, 4-3 euskaraz daki. Eta hori, hortaz kontziente baldin bagera, konturatzen zea ze potentziala bakan ideia horrek. Eta dela ideia hor gaina ziurrenik Donostiko gazteen gehiengoak ez dakina. Eta horrek ja dakartza jarrera batzu. Ez da dut esan genuen, 21. mendean Donosti euskaldun izateko lortu behar dana da elebidun horiek baina erderaz hitz egiten dutenak euskarara erakartzea, nola da. Eta behin hori lortzen dagoenean, ere eginen ez da bera bere gara hitz egiten, igual lanketak egin bat zirela, indarra jarri bat zela, lanketak euskaraz hitz egiten komunitatean, etorkinetan, eta esaten genuen, hori guk gauza, oain esaten dagoenak ez du besterik entzen. Baina, saiatu gara erantzuten,
zer da gertuen edo, bueno, estrategikoki guretzat indar handiena daukana, ez? Eta orduan, gure ustez, Donosti 21. Hiri euskalduna lortzeko planteamendua fundatzen izateke elebidun horiek era positibo eta natural baten igual gure esparrura ekartzea. Eta hori da azken pixkat, gu piratetan urte hauetan egin duguna praktikara eramanez eta azkenean lortu dugu izatea mugimendu bat, ikusgarria dena, edo jendeak badaki piratatzen diren, baita Donostiko jende aldunak ere badaki zer dan piratatzen Donosti. Eta gaina badaki era bat, euskera zela. Eta badagoela bat, urtero, anekdota bezala kontatu dugu, urtero azken nagusia izten danean, abordaiara kontatzeko e-mail bat bidali behar da, ez? Kuadrilla bakoitzak bidali behar du, esan ezin da entxatuko izena, nungoak diren, eta zenbat pertsona diren. Eta ea azkariko etiketa dute. Horre ikusten da anekdota txiki bat, gaina aparte nahiko lan pereza ematen diguna da, zer ordu eundaka e-mail dira, eta inbar dira turnotan jarri. Baina hortik bideratzen badituzu e-mail guztioik iristen diana, konturatzea, e-mail jasotzen bat e-mail jasotzen dugu. Lareun bat e-mail aste bete. Lareun e-mail horietatik zenbat esan, 380 euskeraz dira, eta gainera jendea ezagutzen duzu, ez? Eta nik horko jende asko ezagutzen, eta beste pilak ezagutu gabe, badakizu dela erderaz bizi den, edo era naturalean erderaz hitz egitea ateratzen zaion. Jende hori dela, baina bere harreman linguistiko naturala piratekin euskeraz da. Eta hori gipeiak, euskeraz bidaltzen dituzten, normal, eta ere ikusten dago, batzutan ikusten da, idazten duna, igual ez dela oso tremia euskeraz, eta katxekin dala biltzen duzte, baina euskeraz. Gero ere badago, esan badago, 15 bat, larenetik, gazteleraz diren zaizuten. Gero horiek erantzuna eta guztia euskeraz jasoko dute, baina ikusten da bintzat, orokorrean euskera jakintza edo ezagutza oso zabala dagoela. Horregatik izan nahi dugu erabileran bizkatzen zentratzea ikusten dugu gure diskursoa. Oso, azkenean, ikusten genuen, etxik ezana ez, nola bihurtu ezakun euskera ikusgarria, garria ez duke, gure proiektutik, iruditzen zaigu, erakargarria egiten dugula, proiektu gureak duen arrakastagatik, gure humiltasunetik ikusi duguna, egia piraten mugimendua jendeari gustatu egin zaiola, eta erakargarria egiten zaiola, ez? Gu hor bertan, kontsideratzen gara, modu batean ezuteagatik, euskeraen arnazgunen natural bat bezala, ez? Hori ikusten dugu, bizitzen gara euskeraz, lan egiten dugu euskeraz, eta aplikatzen ditugu gure jaiak euskeraz. Horrek etu esaten beste hizkuntzak ere baztertzen ditugunik, baina gure hizkuntza euskera da, Eta horretan tentatu dugu modu oso natural batera. Eta zentzu horretan, iruditzen zaigu, erakargarria egiteko proiektu bat, edo egiteko zerbait erakargarria, leku guztietan bezala mugu askotako pertsona ezberdinak gogoan dituzkera. Eta guk kasu honetan, horretzen guk piratek, itzaldi hau presatzeko, eztabaida batzu egin ditugu, hitz egin dugu gure artean, eta zoteratzen zian horrelako ideia batzuk, ez? Lehen nigo horatzen nahiz ikusten zala, Euskal Herrian euskera zen, eta horrelako eragile ditzen zutela ezabaketa egun bat, edo horrelako kontuak, ez? Guk planteatzen genuen, hori ere zentzu batean buelta bat ez? Eta behar bada, gure eragiletik positiboan zerbait planteatzea, ez? Bagun, kampainatxo bat, lagunduko zaitut euskaraz, eta kontatzen zuen laganen gure landarrek, igual zutea da portatil batekin eta impresora batekin, eta horiak klasifikatzeko makina txiki batekin, eta Donostian erderaz rotulazioa zuten jendei eskeni guk rotulazio horiek euskeratzen da, prezioen zerrendak, rebajesenako kartelak, eta horrelako kontuak, ez? Eta
egitearena, aktibotasun hori, gero praktikan jartzearena gure egunerokotasunean, ez azkenean, euskararen militante gutxearena, ez guk egiten duen natzan, oso gure balore artean ikusten duen, azkenean euskaraz funtzionatze horrek etekin asko ekartzen zirkula gure mugimenduari eta bai orokorrean euskarari, ez ezaten duen natzan, gauzak positiboan egitarena eta euskararen militante bilakatzarena, ez. Zentzu horretan, saiatzearena, gauzaiek mugimendu bezala egiten. Egia da mugimendu bezala jaiak antolatzen dugula. Ez dugu egiten ez parekidetasunaren politika, ez parte-hartzearen politika, ez euskararen politika, baizik eta baloriek lehen azaldu dugun bezala aplikatzen saiatzen gara, ez aldarrikatzen duguna dira jai berrikoian, eta jai berrikoien barruan aplikatzen dugu baloriek eta ere dugu. Igual pixkatu esan daiteken, janazka azkenean azkar kontatzen dira guztia. Zuk izate dezuna, pixkatu aplikatzen kontu horretan, adibidez ikusten da, guk iten dugula adibidez, interneten. Hartzen badituzu piraten webgunean guzti euskeraz da, sare sozialetan egiten dugula, gure arteko bilera guztiak beti euskeraz dira. Zaizuek sekula gertatu igual kuntzatela kuntzaturen batea non nazioarteko norbait datorren jazaldia, adibidez, ez dakit nuko kontzertua. Eta zuzenean etortzen da kanpotarra bere ilusio honeakin eta hartzen da buenas noches, ¿qué tal? Ez dakit zer, ja inkluso batzutan Espainia eta guztia esaten badizu, baina hori uste gai bada. Esaten ez zula balotikan, honi ez dio inoak esplikatu ezer ez, eta azkenean ikusten dugula publikoa hotz eta batzutan ikusten ez du honi ez dio inoak ezer esan. Horako gauzak guzaiatzen gara aldatzen. Igual bairela zuzean ez hori genduna, kanpoko talde etortzen diranean, zeratik gana izan, jakintzazula, ez dakazu zertan, bakarrik nahi dizugu adirazi hemen zaudela herri baten, non, ziur, igual batzenekin, igual etzenekin, baina hemen beste hizkuntza batetan itzeten dugu, eta batez ere hemen gure komunitate honetan gu euskera bizigea. Beraz, nahi badezu galderaren bat edo baldin badakazu nola esan gauzak, inungo arazorik gabe lagunduko ditugu, eta azkenean gero hori emaitzan ikusten da, gero bat hartzen da, ez dakitze talde eskoziarra, esaten gabon, piratak, eskerrik asko, ez dakitze, jendia, eta horrekin esan nahi duguna da, gure orain arte egindako bideo honetan, igual ez da eta bat sakon bat eman gabe euskararen inguruan, nahi gabe praktika aplikatu ditugula, olako gauzak. Den euskaraz izateana, edo jendeari esplikatzeana, edo adibidez orain dokumentala egatu duguna, gure dokumentala euskaraz izango da, ere bat euskaraz. Badago elkarrizketaren bat edo beste erderaz, baina illa osoa euskaraz da. Eta pentsatu gero berda, ez? Aparte, kontatzen dugu mezua, guk nahi dugula zabaltzean mundu honetan. Nazioartean zertan egite 10 urte hauetan egin duguna, edo iruditzen zaigu jende batentzat, inspiragarria izan daitekela, edo baita badela gure aukera bat benekana kontatzeko munduari zein dugun, saiatu beha azpitituluen arloan ere, auzolan taldeak iten, eta interneten jarri genitun dokumentala egin gauzela, aparte diru ekarpenak egiteko aukera zegoela, eta gero beste aukera bat esan genuen, horrez gain lagundu nahi badiguzu gure mezua eta gure dokumentala atzerrira zabaltzen, eman zure izena, ze hizkuntzetara itzuliko zenuken, eta gero gondatuko gara. Eta erantzuna izan da benetan, harrigarria. Igual apuntatu dira, 30 pertsona, guztira jarriko dizkiogu azpitituluak euskeraz, hemengo gorrek eta ulertu dezaten, gaztelaniaz, frantsesez, inglesez, italianoz, alemanez, portugesez eta polonieraz. Eta oain txinetzen ari gara beste gestio txiki batzukin, ameren lortzen dugu, eta gallegoz ere beste hizkuntza gutxitu batzutan, edo, horretan gabiltzalania, baina pixkat komplikatzen nahi zego. Eta esan egin martzan, jende guzti horrentzat, noiz norbaitek Alemanian hartzen badu dokumentala, eta ikusten du Alemaniako azpitituluekin. Horrek hartuko duen irudia da,
piraten mugimendua dokumental guztien normal. Ez da euskeraren inguruan zentratutako dokumental bat euskeraz dana. Da, beste gauza bat inguruzko lan bat, baina era bat euskeraz da, eta hori da normala. Eta nik uste pixkat hori dalago transmititu behar duguna, elegitun pasibo horiek gure ganatzeko. Dala, normaltasunez bizitzentezkela euskeraz, ez da, pixkat guariatu naiz, baina, baita, ere momentu baten gure eztabaidetan iritsi ginen, esatea, ja piratena behin aste nagusiaren inguruan sortutako mugimendu bat izan da, 10 urte hauetan, egin genuela ere bai egin bide bat, non kasi plantea ziteken, ja aste nagusitik kanpoko lanketak egitea. Ez, eta hor dago, iauteritako lanketak eta holako zer. Eta hor adibidez, noiz bai, ikusiko balitz, edo erabakin balitz, egin zitezkela holako gauzak, piratek ja badaukete deialdi gaitasun bat, gaur ez dugu lortu gazte asko ekartzea. Bai, gazte eixo. Eta egin genitzakela guk ere planteamenduak ja euskeraren alorrean militantzia aktibo bat eragiteko, dendetara binakako edo ilunakako taldeak antolatu auzoka eta jakun paisaia lingüistikoa aldatzeko ekimenak egiten edo lako gauzak. Eta momentu hortan ja iristen da eztabaidaren muina, dala igual anitz esplikatu zuko beto. Azken urtean egin genuen piraten barruan antolaketa aldaketa bat. Orain artean 10 urte hauetan batez ere nukleo bat egin da guztiari bueltak ematen eta guztiari forma ematen. Eta iaz, edo duela 2 urte, antolaketa eta eredua aldatzea bat izan, batez ere ja lortzeko askoz gehiago zabaltzea eta gizarteko esparru ezberdinetara zabaltzea, ez? Eta erabaki genuen, jakun ordez nukleo bat den antolatzen, igual interesgarria zala, interesgune ezberdinen inguruan artikulatuta egon zian, taldeak sortzen lagundu bat genuela edo pixkat hori saiatu behar ginela. Eta lehenengo talde hori gainean kofradia izena jarri genien, eta lehenengo kofradia eta naturalena sortu zana da, gazteen kofradia, kuadrilla ezberdinak ordezkatuta egon direna, horren ikustuz sortzea da, esan dezakegu umeen pirata bihurriak izeneko kofradia ere martxan dago, hor bildu dira izialdi talde ezberdinetan bakoitza bere kasa, zebilen jende horietako, jende ezberdinak, gehi baitan organakoak ere, arduratuko direnak azken nagusian zehar umeen ikuspuntutik gauzak antolatzen, ume eta bere ingresoen ikuspuntutik gauzak antolatzen, eta hor iristen gara puntura nun piraten mugimenduaren barnean talde ezberdinak sortzeko hasiran gaudela. Gukor ikusten duna zan, horren beste arrakastazioen ekimen baten antolakuntza ezin zirela izan horren desastrosoa ez. Batzen ez, behiatzen, hasi ginanean, komunikatzeko modu bakarra zara, email bidez, telefono batzuk, gelitzeko gaizki, zerbait eztabaidatzeko gerrago lehendik, eta urte batzuen poderio eskundera pixka txukuntzen, baina bai ikusten denuna zan, Donostiko piratak izan batzuela nolako mugimendu ez, Donostian izan duago horrelako mugimendu garden bat ez, eta bertan parte hartu zezakeela pirata sentitzen zena eta nahi zuenak ez. Eta inkluso gure helburua zan, jendeak eztabaidatzeaz gain erabakitzea. Hau da, beti ere, ez luga batzuen buruan, osugararekin gauzak zubat dira, baimenak eta bat, baina medioguna eta nahi benunak zan momentu horretan, nahi zuen orok etortzea, proposatzea, eta gainera erabakia dezakearen ez. Eta hori antolatzeko modua, horretik pixka bat argitzen joan gara, baina metodologian zehazten oso zaila da ez. Azkenean,
10 urteetan mugimendua izan da asko gazte bultzatuta izan dela, ez? Baina mugimenduan edutzen joan den moduan, mugimenduan parte hartzen zuen jendea ere bai, adinez, igotzen joan da, eta pixka bat, piraten barruan, alde batera edo diranak, ez? Horra, guztetan genuen azan pena bazala jende hori galtzarena, eta garrekan gazteetan zentratzarena, ez? Horregatik nahi genuen azan, Donostian guztiei esatearena, piraten mugimenduaren parte izan egin zuten, garrekan egin bat zuten azala gure gana etortzearena, eta gurekin batera antolatzearena, eta gurekin batera gure bitaragoa antolatu eta erabakitzarena, ez? Eta horrekin guk asko lan egin dugun formatu izan dira kuadrillak, ez? Gu ez dira zentratu auzo bat, beste bat, kuadrilla ezberdinak, inkluso auzo berdinetik ez dakizen bat kuadrilla, ez dakizen bat, ez? Eta erabakiak hartzeko lehen funtzionamendu zan, geratzen ginen kuadrilla bat portzeko pertsona bat, edo zombia bali bat zean bi, edo, ez zara goten egin guara zentzen horretan, ez? Porque inoiz dugu eduki horrelako eztabaida potolo-horik eta erabakiak dirik hartzerik beharrik ere, ez? Baina bai gara da, modu natural batean, kuadrilla bat portzeko bat, edo horrela antolatzen ginen, ez? Eta horrela zeratzen ginen eztabaidak mantentzen. Hankaro, bertatzen zan, gero gehiago, mugimenduak berak eskatzen zuela kristolan pila, karo. Hasiera batean, goatzen ez, lehenengo abordaian, prentsak ilan zuen zesuin dirin, eta gaur egun, estela guziaren bueltan, hiru pertsonak pilaketan bakarkan apuratu behar dira, guzti hori aurre egitea, ez? Horrek egin zen egin zen, mugimenduak kriston lankarga handiak egitzaizkio gainera, egiten duen egitasmoa bati, eta gero ere zegoen estela guzian. Eta inkluso ere bai, gure komplejo propioak ez esatarena, hemen dirudi batzuen artean bakarrik eragarretzen dugula gauzak, itxita dagoela, hau irik egin behar da. Eta irik egin behar da, eta guelta hartu demanda, baina eta guelta hartu demanda. Ze horrein gaur egun piraten barruan, badago talde etxo motor bat, edo talde eragile bat, arduratzen dena, eztabaidak kudeatzea eta planteatzearena, ez erabakiak hartzearena. Eta orduan, ikusten egin duen zan joeko. Talde motor horrek, antolatu bat ditu eztabaida horiek eta partekatu bat dut jende horrekin, ez? Eta azkenean, lortzen genuen zan, eskema moduko bat planteatu genuen, eta zara kofradia moduetan antolatzea, ez? Kofradia, erabiltzen egin terminologia hori, txasoari lotuta, kofradia, ez? Eta azkenean, orain, kuadrillak zirana, edo kuadrillak direla, orain dituko dira, edo dituko ditugu kofradiak. Dituko ditugu, eta denak ekartzen diranean, erabiltzen badugu hau dela modurik egokiena, ez? Baina bai, asmoa dela, kofradia modu batzuetan antolatzen dena. Eta kofradia egin ez gara, ez dugu nahi, eta ez dugu uste izan barrunik horrela, mugimendu batere exigetak izan gara. Hau da, guk indikatzen dugun kofradia bat da, hogeita bat, hogei pertsona, dituko dira laguntzait edo pilata biokoiak erzela edo zakizela izela, hartuko dela gaur bat azken nagusian, partatuko duena, ekimenak proposatuko dituela, eta azken nagusian ere lan egingo duela. Eta guri, ez da bai dauden barruan, planteatzen zenean, nola eman goita, pixka bat, horita garen meneko Donostia Euskaldun honi, etorri eta hausnarketatik modulik hoberenak guretzako erabilera zala, esaten genuen jokos igual. Euskara munduan dagoen jendea, ikusten genuen bezala, igual, bai behar dagoela ez, horrelako mugimendu bat egin, Euskara egin duela, eta piraten barruan antolatu egitena. Hori da gure bedra, jaten horren zergari, horretzako jaiak eta mugimenduak aportatu dituen guztia, Euskarari aportatzeko aukera baldin badago, hori izango litzateke gauza mundiala eta honetan etekin handia delako geniola Euskararen aldetik, ez? Uste genuen oso importantea zergatik, ez? Gaur egun behar bada landarak esan duen bezala, ez? Euskara ez dakien jende asko dago, Euskara erabiltzen duen jende gutxi dago, ez? Eta askotan, igual piraten mugimenduan ez da behar
igual norbait ez dela, euskararen eskubideak defendatu, edo eskubide kolektiboak, edo eskubide individualak ez, guia mugimendu ez dela modu naturalaren egiten dugu. Bai ikusten dugu, piraten mugimenduaren barruan, dauden, gazte pila eta ezen gazte pila, igual, historia honetan, lan egiteko preste dugu egitezkena, ez? Euskararen alde da guztian, batzarro egiten. Batzuk, nesan dugu bezala, inpresoaren indapotan diarekin eta beste hartu dira izan egiten. Eta gune egin nintzuna pixka guztatu zen, aukera hori, ez? Esatea dela, gure mugimendua dagoela zabalik, bai euskarari guztiei, etortzeko gure gana, gurekin batera animatzeko jaiak egiten, eta inkluso bateratzen ziren ideak, ez? Zergatik ez, azte nagusian, egun batean ezakitzen bat pertsuetako mintza praktika bat antolatzen dena, ez? Jo esaten zuen, euskaltegian dagoen, gurekin dagoen pirata batek eta hori, igual euskaltegietan dagoen jendea, adin bateko jendea, batzuk oso perfil konkreto dute, ez? Batzuk titulazio bat osatzeko doaz, eta perfil horretan horrek dute, eta bertako beste jende asko, igual euskaltegietara, euskara horretan ikastea. Baina, horretaz gain, bihurtzen dira euskararen base indartsu batzuk, ez? Edade jakin batean euskaraz ikastarela, eta hori hizkuntza asko maitatzea eta hizkuntzaren alde asko egita da, ez? Nire ikusten genuen azan, eta beha kontatzen zuen azan, beraiek kalean, komplejo batzu zituzten, ez? Itxeretako gara, ez? Zera lagun nintzatzen, alditzen populazioa, ez? Eta beraientzat, igual, zala oso polita, euskalde egiten dagoen jendean, piraten barruan, kofradia bat antolatzea dela, ez? Porque esaten zuten, piraten barruan, inork ez du egingo barren hori egiten dugun, inork ez dugu egin jarriko ezak izan, eta egingo dugu, azte nagusi osoko mintzak praktika bat, benetan, biziko gara euskeraz, da egingo dugu euskeraz, aprobatuko dugu gauzak euskeraz, eta behintzat, onura hundia egin, ez? Eta harremana, sortuko zituztela, harreman naturalak jende normalarekin, jende euskeraz bizitzen jendearekin. Esaten guk piraten mugimenduaren barnean nola baiteko, ez dakit ondo esana dago, filtroa ez, igual, gure inguruan bildu den milaka pertsona horiek azte nagusian nila egunero horregozen direnak, azken finean jende horrek perfil badapa. Eta perfil hori da, ziurrenikan adintarte horretan dauden gazte euskaldun ia guztiak udan eta azte nagusian behintzat piraten inguruan egitzen direla. Eta hori guk esaten genuen. 20. mendeko Donostia lortzeko gu, Donostiako piratak bezala, gatozonia itzaitea, eta orduan guk gure txipa azte nagusitikan abiatzen da. Eta igual izan ditekela, azte nagusi guk behintzat gure barnean, antolaketa datzen ari ganez, lehen pauso bat izan zitekela behintzat. Talde bat nola bait koordinatzea euskararen inguruan lan egingo zuena eta gainera lortuko zuna gazteen gana iristea gauza normal, beraientzat gauza natural bat, beraiekiko harremana piratekiko izatea hortikan euskarari buruz. Eta hori esaten genuen, Donosti mailan lortzen badugu horreko talde bat antolatzea, talde horrek ja de facto badauka oso gertura jende pila bat zein dan hasiera-hasieran esaten genuna, Donosti euskalduna lortzeko lortu behar genula euskaraz dakitenak euskaraz hitzaiten jartzea. Baina kasi filtratuta dazkagun, olako jende pila bat, ja horiekin hasteko lanean. Eta aldi berean, piraten mugimenduan barnean sortuko balitz kofradia bat euskararen gaia lantzen duna asmatu beharko luke berak nola landuko duen, zen eta dena sortzen goaz bain. Aldi berean, Donostin jende asko dago euskararen militantea, arrazoi baten atikan edo bestean atikan ez dutenak beren ideiak garatzeko espaziorik aurkitu, eta igual leku hori polita izan zitekela gazte asko bainik piratetan, igual apuntatu diren hau bezala, pirata bihurrietan, beraiei bizitza horrekin doak, ume pasatzea eta badago beste jende asko, euskararen militante totalak direnak, gazte-gazteak, eta oso modu natural baten aktibatu genitzakela lanean, eta aldi berean gertu dazkagu irabazi behar dugu jende guzti hori.
Eta hori, guk esan nahi genuen azan, bentsat, ere esan nahi dugu, ez gatu zela hemen, ez dakit, arlo gure, esatea, sortu gure bat, baizik eta ez da bai da bat, nahiko genukela guk, lehenengo aldia den, olako gai bat planteatzen duguna, eta egin egia da, beraren jardunaldi hauei esker, gure barnean gai hori buruzko eztabaida nahiko majo bat provokatu dela. Eta orduan, pues, ez genuke esan nahi, hau da proposatzen duguna, baizik eta zuei galdetu, ea zein iruditzen zaizuen, esaten ari geran guzti hau, eta gure ustez potentzial handia aukiko lukena, printzipioz gaztea askoren gana, ja euskararen inguruko lanketa martxan jartzen laguntzeko. Azkenean hori zirela, ikentzizkigun hiru galderak, orduan esaten dugu, erabileran eta hor landuko genuke, mugimendua ikusgarritzen lagunduko luke, zer egitea, piratak de facto, zerbait ikusgarria da presentzia dakaten, eta aldi berean guk saiatzen geranez egiten dugun dena positiboan planteatzen, zerbait denatikan erakargarria izaten eta hori dela gure ustez, gure planteamendu, ez dakit zezan ditu nahi desu. Bueno, ez dakit, bota dute proposameneko zehatza eta gainera jendeari ere hitza eman diote, ez dakit, beraiek azaldu dute, edo piraten mugimenduaren inguruko galderarik edo sortzen da, edo zuzenean agian beraiek proposatutako horren inguruan, pentsatzen zalantzak egongo liratekela eta galderak egiteko horren inguruan, ez dakit hortik abiatu gaitezken, edo oso garbi azaldu duten kofradiaren kontua eta oso garbi geratu zaigu denei, edo ez dakit, bintzat sortu zaidan lehenengoa, aipatu dezute piraten mugimenduan berezetzea dela gazteetan bakarrik zentratzen, pixkate zabalagoa egin nahiko litzatekela, ez dakit hemen gaudenok ere piratak sentitzen gehan edo ez, gaztea dira esan dugu, baina ez dakit hemen pirata asko dagoen edo ez, ez dakit gaur egun dauden gazten artean sortzea izango litzateke kofradiaren asmoa, errealitatea da euskalgintzan jardunean gabiltzanak eta edade media ez dela oso gaztea. Hombre, hau beretu planteatzen hau denak gaztei bakarrik, guk esaten duguna da, dagoela Donostian gaztei asko piraten barruan planteatzen duena, euskararen parte aktibo bat izan ditezkeela, eta gaur egun guk ere, piraten mugimendua gehiago zabaltzarena, uste dala azkenean, Donostian, jaiak bizitzeko beste modu bat gustatzen zaionei atea iritzea. Helburua litzake, alik eta jende gehien elkartzen lan mugimendura eta jaien jende guztia ondo pasatzen. Helburua da, guk esaten dena gehiago zan, gure mugimenduaren 190 gazte jendea dara eta hortikan, igual, daukatela opera, beste jende batek, jende gaztea erakartzeko euskera ez beste dira. Igual, ni izan ez esplikatu duna, hori. Nik esan nahi nuna zan, piratek gehien bat hurbiltzea lortzen duten jendea adin batetik berakoa dela. Baina ez du nioikan ere esan nahi adin batetik berakoak direnik bakarrik piratak, areago beti saiatu izan gara aldarrikatzen pirata dela, gure balorekin bat egiten duen, edo zein, eta gaina hasieran planteamendua bakarrik gaztei begirako balimatzen ere azken urtetan saiatu gara, eta folkiguna, eta
adinez zabaltzen, umeentzako gauzak, eta uste dut gainera bide hori sakondu behar dela asko eta asko ez da ja momentu baten. Nik uste jaien inguruan denez hilabeti gazteen gan izango dula arrakasta gehien, baina horrek ez du inondikan ere aterik izten inorentzat areago beti saiatu errealik eta gehien zabaltzen. Eta mungo igual horren aurretik. Esan duzute 10 urte edo 11 edo 10 urtera, ez? Bai. Bueno, ia urte hauetan guztietan euskaraz egin dezuten ez dena, eta web horria batzuk esan dezu bezala, eta nik behin ikusi dut, eta egin desa arretuta egin dut ditzat. Ia izan dezuten arazorik alde hortatik. Ia norbait pixkan molestatu dan, edo instituzioetatik, edo jendia baztertuta sentitu dalako, edo zein aldetatik, ia oso xamurra izan den bide hori, edo izan dira momentu batzutan alako oztopo edo zailtasunik. Ez, nik uste, hizkuntzarekin zuzenean dagoela zorik ez dugu izan. Ez odona bakar ez egonean eta ez orain ere ez. Guk arazo bakarra izan dugula igual izan da eskubide individualetan. Eta hortan, zizigera pixka bat tuerkari boleta batzuk eman darian, eztabaida baten inguruan eta pixka bat izan duen bezala, hitzaldi honen plantean bai txiste digunean, hori eztabaida bat egunen ez. Kasetan gero nintzen, igual erendik aurrera, lero igual benetan arazo azabet esateagatik, bazakit ez, uten gina kaiko guardakuratuaren gara eta berarekin ezin duen euskara ez egin, eta hor, gure eskubide horiek pixkatzen duatak horretu bazaten, ez? Horten hartu dugun erabakietako bat, edo hartu nahi dugun erabakietako bat izango da, igual erendik aurrera, piratek gutxienez, bere eskumenean dauden kontuetan, bakarrik igual euskeraz hitz egiten duten enpresekin ala egingo dutela, ez? Edo garagarro horretzailea, edo ezakin hor, edo ezakitzen bat, ez? Azkenean, pixka bat guk ere aktibatzeko eta nik uste jende gehienak daukala horrela euskaraz dintzateko eta tuerka hori pixka bat endartzeko, ez? Datu horretan, hori Euskal Taldeeko famatuaren manaierrak esaten zigun, tipa gara esaten zigun. Katalunia, hizkuntzaren defentsa oso radikala da, eta ez zuen ulertzen nola Euskal Herrian gauza batzuetako oso radikala ginean eta Euskararentzako ez ginen horren erradikalak eta zuen horren defentsa sakona egiten, ez? Eta berak esaten zidan, beraiek Katalunian, musika festival bat autoritzen zutenean, taldeak autoritzen ziren manaierrak katalanez ez duten hitz egiten, talde hori ez zuten kontratatzen. Eta abetzen ditzaien nola hemen, berak akabana izan da, eta berak Euskal Herriko talde bat eraman da, nola inork ez zion horrein ikan horrelak horik ez zer esan, ez? Arritzen zan, ez? Eta guk ez egin izan dokumentuak ematea euskaraz. Eta beratzu bilatzezu, nola ulertu kontatu egiten, edo fakturak, edo horretzanea, eskal, nahi genuen zan, guk ere, gu Euskaren arnaz gune bat izan da, inguruen lan egiten duen jendeari ere bai, saiatzen arazten, modu positibo horretan, euskaraz mintzatzen, edo euskaraz preocupatzen, edo euskararen erabilera sustatzen, ez? Baina horrela, arazorik hizkuntzarekin ez dugu sekure izan. Zuk esan etzen hon baita, bertzen dut, 10 urte hauetan piratak iritsi direla norbait izatea, non ja posible zerantzu zurekiko interesa bali badaren norbaitek zu hasi zaitezkena baldintzak jartzen. Adibidez, izan daitekena harreman linguistikoak aldatzaena. Izan datorrenean norbait, zu ja, nola lehen egin zabaitzan txiki komplejoakin, kontua aurra eratzea da, baina ja momentu baten ez dunean inortu dudatzen zuzer zeran, eta zurekin parte hartzeko interesa duenean jendean, zu ja iritsi zaitezkelan momentu batea
zuk horri papera erabat euskaraz pasatzeko, eta edo itzultze duzu eta ulertzen duzu, edo niri ez dejak hasi zen. Ja, harreman botere hortan, ja, indar gehiago dakarrik eta zuk ez da zuete, beste norbetik egingo dut, ez? Bizkat horrelako gogoeta baten edo gaudela eta horrelako neurriak hartzea pentsatuta datagula, edo, bueno, aldegun neurriak nolako gauzak dira. Eskerrik asko, nik ez nungi ezagutzen piraten mugimentua eta, bueno, txoratuta utzen jazue, egitan, iruditu ezak, nik egin nahi nukeena, Donostin askotan, zuek kontutu duzuela, egin dezuela edo egin ari zaretela, eta ez dakit nik nuen egon nahi zen orain arte zuek ezagutu gabe, edo egitan. Agian, zartxikoa nahi zenako. Oraindik ere, proposamen handi bat egin nahi dizuet, ez? Gaur arratsaldean egon gara, bageran, hor biltzen garenak eta pixka bat ere prestatzen edo hitz egiten ez zuen kontuan, eta nire asmoa edo edia zen zuen bezalako mugimentua sortzeak, ez sortzea, banekien zuen zen detela, baina lortu duzue azte nagusirako sekulako arrakasta, oazen zabaltzera hori urte osoa. Zuega izateko fradiekin agian hiri osora beste erabateko sektoretara, Donostian erreferente izan behar dugu euskaraz ondo pasatzen dugu jendea. Zuek lortu dezuet hori izatea azte nagusiriako, oazen urte guztiko, aste bukaera guztietan antolatzea lagun batero festa bat erreferentzi izango dena ez bakarrik Donostian eta Donostiako zerako, Donosti inguruko kuadrillak ere etorri izateko eta euskaraz mandatuko da zerbait. Eta dirua aterako dugu, badauzkagu hor, ere atxapartegi, badauzkagu zigor etxaburu, udal eta zelik euskaldunenak, eta pagatu behar digute hori. Nola lortu genezake, beste edozein hasi ordez, edo beste edozein bultzatu ordez, nik zuei eskaintzen dizuet aukera hori, hau da, nola lortzen dugu denen artean, piratek hori egin alizeta da, erreferente bihurtza, baina aste osorako, urte osorako asteroko gauzetan. Justo kontua dago, eba genikala puntu hori, azte nagusitik urte osorako gai honean. Azkenean ez dago ikutu, aztu zen dago. Egia da, guk planteatu berunean antolaketa aldaketa, eta ja sektoreka taldeak sortzen jun. Hasiera baten eta mezurik erakargarriena festaren inguruan zentratzen denez, azte nagusirako lanketa egitea da, ez? Baina ambizioa behin barruan azpitaldeak antolatzea lortu duzunean artikulatzea gai komunen inguruan, talde horren ambizioa eta talde horienak izan behar dula urte osoko plantetak iten aztea. Guk oain 10 urte da eratzago. Eta iritsi gara puntu honetara. Non ja, talde ezberdinak sortzen jongo dira, ideia abiapuntutzat azte nagusirako planeteta egiten. Nik naturalik ikusiko nuke euskararen inguruan jende bat batuko balitz. Eragile ezberdinetan da bilena, eta norbanakoak, eta ezakitzet, euskaldun berriak, eta irakasleak, eta ezakitzet. Euskararen ezkaren inguruan, euskaran zer egin planteamendu horrekin da bilena, igual hasierako planteamendua talde horrena izango da, azte nagusian egin dezakegu ezakitzet. Euskaraz praktikatu nahi duten gazteik aldetu webgunean apuntatu daitezela eta zenek zein dago prest, euskaldun berri batekin arratsalde pasateko eta horako gauzak. Baina behin hori jara lortzen badezuitea, talde horren balde badak ambizioa eta bukak bilatuta nik uste dut gauza egin agian direla, ez? Urte osoko planteamentua egiten amaitu dezaketa, izan daiteke zuk esatezuna, azte bururoko festak antolatzea, edo igual izan daiteke lehen pausu bat, urtean bi euskaratzen egun antolatzea piraketak eta euskarako konfradia horren inguruan da bienak deialdia egiten badu, eskifaia gazten konfradian dago jendea mobilizatzea lortzen duzu. Azken finean, talde bakoitzak gai izatea mugimendu osoan, gehi horren inguruan da bien jendea eragiteko. Onartzen azue piratutan?
Google, esaten denuna, ez? Google jaiko gineak beti, egia da, pilatik mugimenduak azken nago zerantzutzen diola, eta karra batak dira ez egin dugula, eta hori zen dugu beti, zakit ez? Erroedan giratzen egotea, eten gabe, beti positiboa da. Erroeda hori giratzeko, ezinbesteko da, jendea gotaren gure pilori gutzatzen, ez? Guk kalkula bat egiteko azken nagusian, geratzen gara, bete bat dugu zortziron turno, zortziron utxune, borondresak bat egiteko, ez? Eta inkluso gu beti zaitu izan gara gure jaldora guztia, gure aldarrekapenak egiten, inungo konplejori gabe. Guk gure baloren baitan, gure aldarrekapenak jaiak baitan egiten ditugu. Baina beti zaitu gara errespetua egoten, ez? Eta errespetu horrekin beti lortu izan duguna da, gutxienez, gurekiko errespetua ere bai, ez? Gu beti aldarrekatu izan duguna da, mugimenduaren barruan, mugimendu bat izateko, jendeak parte izan barruela eta erabat barruela, ez? Eta nik izaten dizute eta bide hori norbaitek, piraten barruan, gaur egun, ez altzat itxia, dortu marin badera, proposatzen marin badu hori egiteko, segurazki, bai ez par jasoko du, baina, lan egin larkoa da, egin ez? Baina, humaren dira estela da lortuko, baina, desde luego mugimenduaren aldetik, horreko gauzak egitea, guztiz positiboak izan dut ezkeret, Hemen baina eskuratzeko garetan, arteak zabalik dazkago. Nik transmititu nahi genula, ez? Ez dira izan ambiziosoak gauzak lortzearekin eta ez. Pixka bat ez, azten joan dira ginean, bidea egiten joan dira, eta lehen horretzen ez interpelazan, aukera izan genuen kaina joateko, jende gehiago izango lekoa behar eta pixkanaka bidea oinez egin dugu eta horren baita. Nire egotik esango dizuet beti izan dudan azken bolada honetan eta orain berriro, eta orain gainera entzun da areago. Azken urte hauetan, Donostian, euskerak eta euskalientzat izan duen aurrera pautsurik handiena, zuei eskero, pirate movimendu esker izan da, beretzago, zarete referente importantea, ez Donostiarako soilik, baizik Euskalaren guztirako, hori hasierak. Ni pirata sentitzen naiz, esan nahi dut, parte hartu dut eta aspalditik, eta badakit gora dela batzuen berri eta galdera kofradiaren inguruan da, baina nik esan nahi dut da, hor aldaketa batzuk emateko posibilitatea egon dira eta gu nabilen munduan piratekin harremanetan bai euskararen euskalgintzatik abiatuta, euskararen aldeko sensibilidadetik ikusi dut receptibo eta gustora eta posik, ezta? Zenbait ekintza mordoa. Parentesia artean gaztu zaizu emakutenekoa, hor egintzen duten lana, eta hori ere, aipatu beharko zenuketez, hori ez da azten nagusia, eta beste historia bat, eta hori ere, importante izan da, nire ustez, hiri honetan. Esan nahi duena da, edo batez ere esan nahi duena da, gu egin genuen, nire naiz batez ere, hasieran duen eguna, duen mus txapelketak, eta ez dakiz zera, eta horrek zuen, zuen, inora maten, orduan hasi ginen, folklorista garela, erratu digute, folklore, eta folk helduen eguna horrez, ez da baina gozen, hor parte hartzen genuen artean, eta aldaketatu izan genuen, eta era bat adostu zen, talde eragilea egokitzen duzun hortan. Eta nik uste dut, orain gainera modan dago folk, musika, eta lantza, eskaian eta izan nahi dira. Zer, izan nahi dira da, azken pinean da, kaso honetan, gure herriaren ezagaren ezagutza, ez da, horrela folk definitzen da, eta uste dut hori indartu behar dugula, eta potentziatu, eta izen hori egokia da. Gehiago eskatzen dagoena da, kofradiaren konzeptua, azkeneko batzaga, egon zenean, horrik ezagutzen duen azken abintzat, entorkan egin zena, han
ere eztabaidatu zen kofradiaren kontua da, nik ez daukat garbi. Esan duzue, ja sortu dela, nik ez dekien, gaztetxoek osatutako kofradia bat, Bihurria izenarekin. Egun zen beste bat uste dut zirela gozeko hainbat gazte o padrilla, nahi zutena beste kofradia bat, ez da egin izena, zertarako euskeraren ingurua, eta ez egin gauzatu den, ikusten dut kontraesan bat, kofradia eta piraten bilakaera eta euskeraren inguruko kofradia bat sortzearekin. Egin duzuen azalpenean oso ondo azaldu duzu euskera modu naturalean garatu dela eta nik uste dut hala jarraitu behar duela modu naturalean garatzen. Horregatik euskeraren aldeko kofradia, euskal gintzako kofradia edo horrelako zerbait sortzean ikusten dut kontraesan bat parekidetasunaren aldeko kofradia edo parte hartzaren izatearen aldeko kofradia sortuko ez den bezala, pentsatzen dut euskeraren edo euskal gintzaren kofradia sortzea antzeko zerbait izango itzatekela. Orduan, lehenengo sortu zaitezka, agian oker nago, baina orain daukadan burutazioa hori da. Ikusten duena da, hori bai, kofradiaren konzeptu hori esan baterako. Folk egunean hori bultzatzen dugu nago eta hor gabiltzan dut, eta baina ez gara egitzen azte, hori egitzen garen, ez gara egitzen azte nagusian bakarri, esate baterago, horrika eguna da, osteralean, bihar, larun batean, eta parte hartu rodo gulari dantza eta gizein bestea zen, eta mordo, jende mordo bat mugitzen dago, batez ere jendeldua da, ez da, esan jendeldua, hori ikuskatu nahi dugu, ez dakit nola, baina ikuskatu nahi dugu, izateko, ez helduena bakarri, ez jende guztiaren. Esan nahi dugana da, kofradia adibidez. Folk eguna antolatzen dago bagitzaren kofradia da sortu liteke edo kofradiaren konzeptua niri gustatuko litzaidake argitzen. Mira, kofradia ere dugu pixka, gu azkenean, gu Donosti ez dugu radiografia auzoetan separatzen, ez? Gu egiten duguna pixka gu komunikatea hori da. Horrela batzen dugu, ez? Adibidez, gure berturutu zizko surfista. Eta surfistak, behin inguru naturala, goroza, baina ez dira gorosoak. Eta Donostia gozo ezberdinetakoa, goroso batzuk ondamenikoak, eta zerbitzea, berturatu dira gure gara, zerbait egin ez dutelako. Eta hori eskin dago beretan, egin dena, kofradia bat egin, ez egin, edo, hor, barratzen duen momentu bakoitzean, nola antolatu, igual, jendetale ezberdina. Guk esaten genuen ezan kofradiaren kontuarekin, kofradia egun diogu, dauden kuadrilla ezberdinak, funtzio berdinarekin, baina ja, metodologia baten barruan, nola, zer da kofradia bat, ez? Kofradia batek ditu eskubide batzuk eta betera batzuk. Ze eskubide dira? Gazte nagusian, egitaragoa proposatzeko, erabakitzeko, antolatzeko, ezakitzer. Zeintzu dira betera da? Aurrera egunean antolatzen laguntzea, ezakitzer egunetan laguntzen laguntzea, ezakitzer. Baina guk kofradien kontua, ematen ginen garantzia esan, horrela, zala modurik errealena, eta jende gehien artean antolatzeko gure egitaragoa. Oda, zuen kofradia batzuk bat dute, zuek proposatu duzute. Egingo dugu, dantzajila, egingo dugu antojila, eta ez dakiz seguretate dugu, bazkari bat egin, bertsolari edo kantari egin. Eta hori proposatu duzute, piraten monumentaren barruan. Eta umen kofradia, eskarriko dugu abordaia txikia, umentzako jokoaz egunero, eta zakitzer. Pixka bat, horrela batuko genukena zan, guztion artean programa alik eta zabalera egiten,
eta jende gehienen artean osatutakoa. Kofradia garrantzia ematen genion alde batetik, ja, momentua gorpuzteko eta beste alde batetik, jendeari horrendik alik eta erraztasun gehiago emateko aste nagusia, guk antolatzen dugun aste nagusio mentzaldi hori antolatu behar izateko. Orduan, lehen egiten genuen asko zeren modu naturala behar, Jesús egiten genuen, kantu fila, ezaten bat, baina zuek komunitate bat zerate, kantu fila entzaten jendea gure natura bat zerate. Gure dugu zuekin bezala, Donostian dauden komunitate ezberdinek aukera izatearena aste nagusian piratekin antolatzeko gauza ezberdinak aste nagusian. Hori itzake pixkataren mundua. Pixkatzuk hasieran esan duzu, igual ez dezula oso garbi euskararen inguruan sortzea kofradia bat guk aldarrikatzen dugu puntuetako bat hori denean ez, adibidez parekidetasunaren antzela. Nik ikusten dut, piraten barruan badagoela pirata sentitzen den jende bat euskararen inguruko kezka biziduna eta horren inguruan lanketa bat proposatu dezakena eta lanketa hori izan daitekena zuk esan dezuna egun batean kantu gira, horrengo gunean izan daiteke ia txipa jarreta horrekin posible entzula proposatu piraten mugitzen duten jende guzti hori euskaraz ikasten ari den jendea praktikatzeko ezagitzen, antolatzen dugu ezagitzen. Eta nik bai ikusten dut piraten barruan jende bat, azken finean kofradia hitzaiten ari gana da gai berdinaren bueltan biziden jendea antolatzea. Eta azken finean, hasieran aste nagusirako bada ere lortzen bada hori urte osorako eta azkenean hiri honetako komunitate ezberdinak laguntzea antolatzen eta aktibatzen. Eta bakoitza bere kezkaren inguruan mugitzen. Eta nik ikusten dut, piraten barruan egon ditekeela euskararen egin beharko lukena litzake bere ingurua asmatu. Ez dago asmatua eta gainen kofradien gai hau guain hasten ari da. Beraz asmatu beharko genuken nola egin behar den gauz hori. Baina ere gertatzen dena da orain arte esan dugu, talde bat ibilida gehiengo antolatzen. Eta gero hortik erabaki genuen hobezala, interes baten imaginatu surfistak esan dugu. Guk egizten gehala ondoriora, surfistei inok ez direla inoizkazu egiten, Donostiko tipikoa dela komunitate surfista, eta guk egingo diogola surfeko txapelketa antolatu, aste nagusian. Eta imaginatu behaiek egiten zutela bi aste beran dugu eta zuzatu zoen gehiagin hori egiten eta ez diela gartzi egiten. Igual interesgarriago izango zela, behaiek esatea, mutilak, neskak, jakin gure ateak zabalik azkazuela, zuen ere. Eta ez badizu egin kasorik egin hori arte, kontatu gurekin, erabatz kontatu gurekin. Gure baloreak hauak dira, parte hartzailea, parekidea, euskalduna. Sartzezate bai? Haber lortzen dugun antolatzea zeuzer, eta aurten zeuzer egiten dugun surfari gugan. Gero baina, piskatu den egin, anekdota kontatu nahi, surfistekin hitzeiten jarri ginean, gero esan digute, baitzen genuen gartzen, eta bakitu ez pentsatu dagoen, gu guretan ibiltzen gala, eta gainean irakurtzta pila bagoa Donostin, eta ez gara elkar ezagutzen. Eta egin beharko gaukela batera, denok ezagutzeko. Horrekin zena egina da, euskararen inguruan badaude ja talde batzuk sortuta, eta igual positiboa litzateke talde bakoitzarentzat gehi osotasunean guztientzat nola planteamendu bat, hemen esaten genuen nola lortu Donostia hogeita garrantzeko euskalduna eta ikusgarria. Igual lortu behar dugu talde bat eragiteko gaitasun ondia bakara eta gai dana ekintza imaginatiboekin euskararen munduko gol horiek sartzea, adibidez, abordaiakin parte hartzeakin sartuzan gol hori bezala edo lortu behar ditugula euskararen inguruko jende bat piraten barruan dago euskararen inguruan bueltak ematen. Kezka edo ez, azkenean piraten mugimendua euskaraz funtzionatzen baldin baduz, euskal kofradia horren egitekoa ez litzateke izango euskaraz antolatzea zer edo bestea, zeren
dena antolatzen da euskeraz, ez? Baina ni pentsatzen naiz eta Bordaian ez dakitzen bat milaka lagun elkartu eta azken nagusian zehar elkartzen diran gazte guztiak eta denak gaitasuna eduki euskaraz egiteko eta harremanak eta euskaraz egin gero denek erabakigu beraien artean eta kaian gazteen artean edo Bordaian ez dutela euskaraz hitz egiten. Azkenean erabilera edo hor dago erronka handia, ez? Orduan, zakitagian kofradiaren egitekoak, igual definitu beharko liratekeela eta ondo eztabaidatu eta zehaztu, baina agian kofradiaren zeregina edo pixkat hortik jo zezakela edo, eta niri behintzat gehiago kezkarekin iruditzen zait tresna ona izan daitekeela, egin bat esan dugu, gazteak pixkat euskalgintzako mugimendura hurbiltzeko tresna egoki bezala ikusten dut. Gaur egunean euskalgintzan gabiltzanak izango bagera kofradia osatzen dugunak ez dugu askorik aurreratzen, baina bada beste gazte guztiren gana iritsi eta lortzen baldin bada gaztere talde bat edo hortan aritzea, nik uste ekarpen polita izan daitekeela euskalgintzantzat eta zereginak edo argitu beharko liratekeela eta zehaztu beharko liratekeela. Adibidez, ateratzen zan atuntzen ditzen gure artean, pixideia bat ez. Izan zitekela oso polita, hartu egun batan kaia, eta alik eta jende gehien bilduta, mintza praktika bat egin, ez? Praktika bat, piratzen duguan. Esplikatzen dela, euskeraz ezagitekin, edo gutxiraketekin, edo incluso ikastaldeekin, nola eta zer egiten duten pirateak emostela zen nagusian, ez? Ikusten dara zapartzen, ez? Eta igual, jende bat entzako ez daitekeela kargarria, ariketaren gatik bakarrik, mintzapraktikaren gatik, eta bestalde batik ere, ez daitekeela kargarria gabe, jende batik igual, piraten dugan, okitzazkerako zalantzatu, edo galdera batzuk, ez? Eta hile batek, imaginatu, jaiak egiten baten barenon, mila pertsonako mintzapraktika bat, ez? Egon gobalitz piraten barruan, kofradia bat, euskalgintzaren inguruan espreski lan egongo duena, ez dira euskalaren inguruan, bezik eta eraginak sustatzerako bidean edo planteamendu horren baita, egin litezken azken nagusian ekimen batzuk politak, euskalarekin lotura zuzena ukiko dutetenak, ez? Hori ere bai, klub ere planetekin ari dira, etorkinekin egiten hasi behar dugu, eta gai dugu ere bai pixkak gutxen esplikatu, ze etorkin asko, espreski, ekuadorinoa, oso jende parte hartzailea da. Festak asko maite dituzte, ondo antolatzen dituzte, eta alde batetik, aspiratzen dugu dutik, bai akabutasmoa da, eta nahi da, gure kulturan gerturatu, gure kulturan egonda, beraien azagotu, eta beraien gure hizkuntzaren barruan bizia izaten. Piskanaka hori evidentemente da urte eskolako lana, baina ez izaten mugimendu bat izten duena eta ere ikasi eta lan egin nahi duen jende hori ere bai, ez? Eta gero zelatik ere bai, ari gara, eten gabe lanean, gauzatu lan egin, ez? Adibidez badago beste proiektu bat, zorionez, gure ingurura jende pilo bat sortzen da, ez? Parte hartzen du, ez? Eta gaur dago liga da, bosgarren urtetik aurrera edo, Bordaiak eduki behar izan du laguntza eskarna handia, ez? Baina liga da, udalak alde batetik implikatu behar izan zuela guri laguntzen, eta hori beti eskertu izan diogula, baina baina liga da, zegoela lan asko, lan handi bat, bilatu bat gona bat, kanpotik ez, Bordaia ateratzeko aurrera, ez? Eta horrekin batera, lortu bat denuen, ambulantziekin batera, egoten amerikusare bat, ambulantzietan laguntzeko. Egotarena, suitzaileak, egotarena, eta hor bai, lortu da Donostian, Bordaiaren inguruan, konpliztate baina bat, horren handia, ja, guk ere, saiatzen dugula, hori adibidez piztu ilusioa dintzegun, baina, horren gobieran, Bordaian zelatzeko gobieran, ja, imaginatu ez, gure
segurtasuna, ez? Eta hori bermatu segurtasuna, eta gure izan izan dira, gauzak alik eta horren egiten, eta entzuten dakitenei, eta gauzak egiten zikuten bezala zentzu batean, ez? Eta bazegoen, tipoa, ondoa zango izan, berren duelako, baina, kargo handia zuela udaleak, eta horrez zara bilera horretara, eta introa, bere eskola baina euskaraz egin zuen. Eta euskaraz egin zuen, kamera eskatzeko bilera beraz egin duzuelako. Eta hori jazan, bera, sentitzen dena behar hori ere bai, horretzako posa bazan, ez? Eta posa bazan izan ez, bideo honetik egin duazela, eta horrelako gaudera itxileak, horretzako oso importanteak izan eta beti. Eta nik usten dut, lanaren bidez, lortu izazikula gauza asko euskararekin, baina lana eta gana egiten badeko, aktibotasun hori da beharrezkoa. Eta guk uste dugu azkenean, gure arrakastaren gauzena bat izan da, lana, eta lan mundu gorro ere bai, baina lana, ez? Eta nik uste dut euskararekin nagozin hori da falta pixkana, ez? Guztiok, eta euskaraz mintzatzen gara guztiok, hartzaren hau, motxilaren baluan ere bai, amura bat, beste edo askotan lan bezala, euskararen eguan lan pixkak egin behar da, ez? Eta ez du esikitzen lan handia, baizik eta egunen egutasunean, pentsatzean da, balore batzuen munduan. Guk lego, adibidez, gure baloreak aplikatzeko jaietan, biltzen ginean emakume mugimenduarekin zerrentzen duten. Jaiak antolatzerakoan, gune ilunak identifikatu badera, gune ilunak. Zer da hori, ez? Gune ilunak, horretzen dira, lau kafre, bat dagoen guztia, eta gune ilunak, gure pixak egiteko lagutu guztu, eta ez duten oso importantea zan, kaia bezalako espazio batean, gune ilunoiek identifikatzea ardiekin, ikustuturnekin, hor zirelako fokoa, emakumeak erasoa jasaten zituztenak, ez? Gero esaten ziguten, oso importantea zara komunak hartzarena. Karo, guk ez dugu lertzen. Ez dugu lertzen, asko. Komunak egin, karo, emakumezkoak pixia egin izateeko, leku itxila da zuen, ez? Hori hasieran, ikasten zuen ginean, formatzen zuen ginean alako horietan, eta gaur egun, gauza guzti horiek, zerbait antolatzerako garaian, aplikatzen ditugu, ez? Baina ja modu natural batean. Eta nik uste hori dala honetako arrakasta, ez? Pertsona batek antolatzen duen demagun kontzertu bat, lehar horra izan dara, ez? Beti zaitu bat dugu, eszenatokian genero horreka mantentzen, euskeraz abestearen ataldea utxinez batek edo zerbaitek abestearena, eta ezerarenak zerbait, genero guztiaren entzako, parteatzaia izango dala, ez? Piskat, balorea egia automatikokin aplikatzen duaz. Eta gure nahi apiratzen bakoan da piskat, gurekin partatzen duen jendeak, edo gurekin lan egiten duen jendeak, balora egin baitan, bere bizitzaren entzean, ez? Nahi dugu zuten lan guztia izaten da, hogetora bat piratak, ez? Egiten duenan zerbait ikatzen lanea, lagunekin edo zerbait, ez dena, ikuspuntu euskaldun batetik, ikuspuntu partatzailea batetik, eta ikuspuntu parekei batetik, ez da. Zentzu horretan, gu saiatzen dira. Eta horregatik, horretzako da importantea, euskalgintzak izan dezaken aportazioa, ez? Zentzu horretan, ez? Euskararen militantzen egiten bali badera guztiok egunerokotasunean eta erabilera erabiltzen bali badugu guztiok osten du bezala, baina uste 21. mendean euskararekin asko irabaztuko dugula. Eskertzen dizuete pikatuei jarraitzea, hasieratik txalotu zaituzten eta baina bageran eta ebigarenean gaurko asmoa zan zuek hemen zaudetela aprobetxatuz eta nolabait denon artean kontua da, ez ditugula planteatu jardunaldi hauek norbaitek hitz egin eta galderak eta egiteko, ez eta gure arteko hausnarketa modu bat abiatzeko ez eta gaurko gaia gazteen gaia zan. Eta, nik hasieran planteatu dugu nintzen, bakoitzari eskatunak egin duela identifikatzea sori gauza bat egin ahal izango bagenu. Gazteak, gazteen euskaldutzean abiatzeko donostin edo laguntzeko donostin, bakoitzak zer aukeratuko gero, bat aukeratuko ahal izan ez gero. Besteik gabe eta denoi parte hartzea eskatzen dizuet hortan. Gazteak, abiatuta 16 urtetik edo hezkuntza arloan nolabait badago ziurtatuta euskalduntzearen puntua, baina eskolatik edo derrigorrezko eskolatik ateratzen direnetik, eman dezagun 25 edo 35 urte arte,
nola lortzen dugu, piratak gauza asko egin dituzu, eta zer baina denon arte zabretu nahi genuen hori ez ezagit orduen, zer egiten dugu gaztekin agabak dituztenak, semeak dituzunak adin horretan, edo lagunak edo denon rozkagu ideak. Bai? Galdera zea ba, denoi... Guk kamea gauna, argi eretzen dara, euskera egiten dezakeen blindajerik horretiena erabilera da. Erabilerak euskatuko ditugu guztiak eta erabilerak mantenduko du sarretan bizi hizkuntza. Eta espalo guztietan aplikatu bat dara. Bai gazteetan, bai egia da, gazteetan gero basaten da ez, eske en euskera no hay insultos, ez? Gazteetan ez, asko horrela topiko handiak ez. Egia da, gazteetan bai dagoela egoera bat, momentu batean, erabea zeanean edo, arrozko zean gari horretan, eratera du direz, modan gehiago dagoela, ez, edo, da, zerbait bereziagoa, ez, uste, leku zelan duzena, erabilera, nik uste, erabilera izan dagoela bat. Nik penetzo dute botan gauza zehatzan, baina justo honetin etorrela. Nik uste guri piraten ikusten nahi ez, baina baita igual kanpotikan ere, behintzat gauza zehatz bat badela, ea gai geran asmatzeko orain justo esan duguna, antolaketa berrienekin, oain taldeak sortzen akuilu lana nahi dugu, askotan surfistak etorri zian, baina argi dago, leku batzutan akuilu lana ingarko dela, gai batzuen inguruan taldeak sortzeko. Eta igual guk badakagun edo gurendikan aportazioa izan daiteke, ea gai geran Donostian euskalgintzaren inguruan antolatuta dagoen jende horretan, ea nola asmatzen dugun, urte osoan egiten den lan hori inola zare zapaltzeko asmonikoki gabe, euskararen inguruko lantalde bat sortzeko piraten barruan, eta aldi berean horrekin, honean erakartzeko jende berria orain arte ez da implikatu, urbanakoak. Eta nik uste hori badela, gure puntutik bintzat, abia puntu bat, horrekin hasi daiteke. Eta gero baina, esaten dugu, 10 urte, zuri duela 10 urte garela, esan zuzun, hola horreko zen hola. Pues, nik uste asmatzen baldin bada, kofradien jokadiarekin, eta komunitate ezberdinak aktibatzea lortzen bada, azten nagusitik haratagoko planteamendu baten amaituko dula. Eta horrela, dela azkenean guk jarri genuen logoa Donostia abordatu, ez da azken nagusia abordatu, da Donosti oso abordatu. Eta bakoitzak bere lanketatik egiten badu proposamena, azkenean ez dela bakarrikan kanpora begia, baizik eta piraten barruan lantalde bat baldin badago espreski euskararen gaiak kezkatuta eta planteamenduekin, azkenean piraten barruan ere eragiteko gai da. Eta piraten barruko beste taldeetan eragiteko eta ideiak gartu izteko eta norberak zuk gai horrekin bueltak ematen ari batzea, ondorio eta lehizten zoaz, eta ez da baian ez dagoena partzean gelitzen da. Ondorioak partekatu eta nik uste piraten barruan talde sortzea lortuko bagenu, edo gu etorri gara proposamenaren. Ez dakite, gauza zola besti buruan eta enengo, lehen honek etorri horretik bitxorri izan dubirik gara bilera genuen, barera nabiltzano, eta aukiregu justu pertsepzioa, ez da? Gero zuge ipare duzu hemen gazteen 3 laurdenak, 30 urtetik bera, euskara dakitela. Zein gaitasunarekin batzu, baina konstatara edo, baina badakitela. Beraz gauza direla gehiago gutxan hitz egiteko. Eta justu ez da bai daukideko gure pertsepzioa edu hauen ikuspegirik, oso harra zen. Hori sinistea. Erabilera dena izan da, datua ez da izkoki horren beste izatea. Orduan, hori ala da, beraz horrek esan nahi du, gazteentzat egiten den, antolatzen den guztiak Donostian, euskeraz izan daiteke. Zuek egiten duzu eta festak horrela egiten du.
Beraz, posible dira, ez dagoela bi hizkuntzatan egin behar, eta askotan egiten den bezan. Ez nortean horren inguruan aritu behar. Eta gero, beraz, duok eta askotan batxip hori aldatu behar dugu. Posible da, askotan autozensura bat egiten dugu, euskera berari ez du berabiltzen. Bigarren ezan horrein, gombitean, piratetan hori interesgarria dela, eta denak ez gara pirata sartuko, batzuk bai, ez da ez, baina alderantziz ere, hontaz itzegin genunan eta lehenago izurekin ere, jarduna dugu hemen abe, pizkat orkizet horren hori. Bageratik ikusten genulako, pirate, gazten artean, zer harina zuten, zein garra zuten, eta elkarlan bat, bilatu da genuela, gainak, ikusten genulako, piratak zela benetan, modu praktikan euskera erabiltzen zuen mugimendu bat. Gertatzen da, aste betera, hemen zertxoleria gora mugatzen da, urteak asko ditu. Eta nolaiko zabaldu gartzela. Oso importanteak dira jaiak, jaien inguruan, herri edozin herri egintzat, garrantzia gugia dute, enotik kanpora gauza. Eta piratetan dagoen gazteak, agian euskera egiten dute, ez duekin ere gauza bera gertatzen, ez gazten. Bilera, norgen formalaren euskera egiten duzue, agian, gero, hileraren bukatu eta asko, gero pote bat hartzea, parekotan hemen gaztela nire gozatzen direla, ez da? Hori da realitatea. Hori bezala piratetako gazte asko unibertsitate garaian daude. Ega utzi ditu gamazik derrigorrezko eskolaldia unibertsitatean. Piratekin harreman euskeraz dute, imeia, gero ateratzen direnean kampusean tabernara, gaztoiek berak, orduan, eta ez da, errua botatzen, hori da realitatea. Orduan, elkarrekin, lan hori egin behar zela, ez da, piratek aprobetxatu zuen indarra horretan, gero, nola, hasieran, piratek gehienak euskeraz dakita, horko batzuk, dira euskal zaritasun, euskal militante, horiek urte osoan esanaka jartzea, danean, piraten baruti, eta hori zela. Baina, esan duzu guztiakin erabat guk esaten genuen azan eta eztabaidan ginenean taldean, iritsi ginen ondorio batea eta oso praktikoa zan, euskal gintzak erabili behar zula piraten mugimendua, bere baloreak zabaltzeko eta jende berria kaptatzeko. Eta hori zara guk nahi genuen ekarpena. Ez da piraten barruan kofradia bat sortzea, ez dakitze taldean nolatzen eta bar. Ez da jende ezberdina batzeko aitzaki bat, Euskal Gintzaren eremuko kofradia bat sortzen bada, saiatzea guk dakagun gazteen gana heltzeko baliabidetik, jende berria lortzea, azte nagusiko gai honen inguruan hasierako planteamendu hori izan da, eta gero era natural baten lortuko zuna azte nagusitik ateratzea, eta lortu duzu jende berria euskararen borrokara erakartzea piraten itzakitean edo ez da itzakia, piraten... Hori bat egiten gana zan, azkenean piraten mugimenduan jende asko ezberdin eta kolore guztietakoa daudela, ez? Baina, benetan elkartzen dituena zan eta elkartzen egiten dena zan ere, zidala euskaldunak parekideak eta partartzaileak eskoban. Hor zegoen aukera, jende horren baitan, batoratzen bali bat ziren, euskeraren inguruan, espezifikoak izan zitezkeen gauzak, jende guztien genuen, genuen ilusio horretak jarreta, jende bat, bertaratu zitakela modu natural batzean. Hau, eta gizera egiten bat. Eta hor, sortzearen aroma natural bat, eta euskaren aldelan egiteko gogoa edo antolatzeko behar. Nik, pixkat aurrera egin nahiko nuke, eta nahiko nuke ez gelditzea elkarrizketa ere hemen gaudenen artean, Pixkat aurrera begiratuta, lanean jarrita eta piratekin elkarlanean eta buruan dut sortuko dela eta lortuko dugula gazteak Euskal Gintzara erakartzea eta lan hortan
behin hori lortuta, dela pixkate orain atzerritu behar edo, zein izango da jarriko dugun lana edo helburua edo nondik hasi argi dago, lehenengo pausua dela mugimendu zabal eta erakargarri bat edo sortzea, baina zein helburu jarriko ditu edo ze ekintza planteatuko ditu mugimendu horrek Donostia euskalduntzeko. Guk, prestatu ditugu galdera batzuk azkala honea etorri aurretik, eta itako bat da izan, lehenko saioan ere aipatu zen, nola 14 urtetik gorako, edo 14 urteko gazteetan, edo norti gorako gazteetan, euskararen erabileran eragiten zuenetako gauza importante bat zala, beraien aiziaz hizkuntzetan adibidez burutzen duten edo ez. Orduan ere galdera hola botako dut. Ea Donostin badaukagun adibidez gazteentzako nahikoa eskaintza erakargarria euskeraz. Edo ez dakite Donostiko gazteek bere aizia nola betetzen duten eta dute eskaintza hortan egin garko dute lana edo ez dakite... Hombre, nik ez uste, bai, aizian zentratu galdera, nik bizitzeko moduan. Gehien bat, egun lokotasunean, inbargara indara. Azkenean, aizialdia, bere galdera izateko, etuzarratzen bakarrik euskeraz izan behar. Hau da, nik uste norbera izan margoela gai, bere egunen lokatasun horretan, lortzeko, bentak urratxak euskararen inguruan horretzen dena askotan, izialdean ermutara zentratzen dena asko, nik uste ez duela egiten euskal iztunagoa euskaraz programatzen dena bakarrik. Nik egin bat, bizitza eredua bidea enfokatu dugu, erabilaren asuntoa. Elena galdekari, eta zuke maitik plantatu duzun galdekari, eta pixak esan duenari kontra egitea. Iruditzen eta agian kontra izan daiteke fokoa zein aginean daukagu, edo zein aginean daukagu. Eta nik uste bai gaztetxo izan daiteke hori, 14 urtetik gora, 18 urte bitartean, hor kontutan hartu behar dugu, hizkuntza kultura garatzen zaparte, taldea geratzen nahi diela, talde naturalak geratzen nahi diela, eta talde naturalen hizkuntza kultura garatzen nahi diela. Sortzen nahi diela. Alde batekin nahi da egiten zizera, aizi eskaintza, aizi jarduerak, aizi gunean, aizi taldeak, eta danik planteatu duen euskaraz eta denontzeko antolatzea. Hor sortuko diren nolabik harreman sariak euskalduntzen planteatzen. Utsunean ikusten dira zentuatzen? Nik uste dizuari, dugu agintzat hauzo karte bezala, karte zarreko hauzo karte bezala hor, utsunea izunak. Ahi saiak eratzen zuz egiten, iruditzen zait, 16 urte bitarteko aizia dira erabat zita. 16 urte tarte hori da, esamortuak. Bai espazioetan, bai jardueretan eta behitartetan. Eta azkenean, piraten funtzionamentuaren klare ahi hasi egiten duten. Zer da, jarduera interesgarriak indutzen dituen referentzi talde bat sortzea. Eta jendeak talde horietan parte hartzeko nahi izatea. Eta talde horietan euskaraz funtzionatzen dutenez, natura eskatzea zari egiten. Eta hori, aixian nolatuko guztian, ez dago. Adino egitarago. Eta dauden gauza gutxi horiek, auskalo zein maiztasuna dutak, horrek ere iraunkortasunak elementu importante da, osari importante da, eta zein dizkutzen da. Kirol jardunaldiak, kirol monitoreak edo entrenatzaileak edo hortik gian 16 urtetik aurrera gehiago, baina hori ere erabat sekulako isunea da. Barkatu, baina bai dela importantea 16 urtekoa, baina adin horretara arribatzen diena, ontuta izan behar dute euskaraz egiteko, eta ez dute egiten.
aisialdi antolatzen diren jarduerak euskeraz bakarrik izan behar dira edo. Adibidez, aurrei ipuinak eskaintzeko euskaraz, zailtasun handiak ditugu eskaintza handiak. Telebista, zer nolako telebista dugu? Zer nolako telebista ikus dezakete? Ikusi dituzue eze marraskripzionak ematen dituzten ETV horren dariko edo. Claro, gero esaten dezute, erderaz modan dago, adibidez WhatsApp bat idazteko euskaraz, kriston zailtasunak dituzu edo adibidez zuzen instalatzeko orain, momentu honetan, ezin dezu, ze iOS eta bestelako bertsioak aurreratu dira pila bat eta Eusko Jaurlaritzak duen eskaintzatzak noizkoa den, baina iOS adibidez ematen da 3.2 edo eta orain iOS dago 6.3 eta horretako gauzak niretzat dira oso importanteak, txikitatik ohitura hartzen ez badute, amabostarna 6 urtekin, halako militantzia eduki behar dute, bestela ez dute euskararik egingo. Nik adibidez horregatik, azpimarratu behar nuke, eta hauzo bat ere, zentzu batean, eta gaina krizio gara batean, oraindik ere, ahalik eta gutxienez zintzilikatu euskara instituzionatik. Euskara kalean lan behar da, auzola egin behar da euskararekin, euskara konpartu behar da. Adibidez badago talde bat, eta Donostiako jendea dago bertan, daudena, egunerokotasunean erabiltzen den informatikako software hori, modu pertsonalean eta modu militantean egiten euskaratzen. Eta horregatik esaten den behar guretzako importantea da, guk planteatzen duguna, guk uste dut kalabea da bizitza honetan, beti, eta ez forma materialean, baina bai, saiatzarenak eskatzen dioguna baina gehiago ematen beti. Baina hemen barrutik, ez modu materialean, eta lortzearena, benetan, pertsonak egiten dutenarekin beteta sentitzen. Eta nik uste euskararekin hori da klabetako bat. Eta adibidez, Jesuek esan zuena, Martueneko adibidea, Auzolanea komunala gara, hori etzan izan, piratak eduna, ez jendea, esan zen, jaso genuela, jendea galdezka, berrola antolatu nintzezken, Martuen hartuteko eskua horatzen dena, jendeak sentitzen duelako, ez? Eta horrekin zen berrela zan, jendeari sentiarazten diozunean zerbaitekin barrerak egiten du, eta beharrezkoa da, Eusko Jaurlaritzak ez bari badu aktualizatzen bi goza, jende horrek, edo jende horrek lagunen dion pertsonek lortuko dute hori egitatena, ez? Auzolana, eta gainera, egoera batan, krisi egoera, barrera bideago, mugizketa daudela guztiarekin, euskeran, kulturan, edo guztietan, horrelako alternatibak sortu egin behar dira, eta izan badugu horren bultzatzalea. Nik uste, lortzen bali badugu lana egin da, eta komentzimen duz, guzti horri bultzen badeko, uste hau izan badugu. Zeratik aderatako ekimena izan, baten honek hasi zuen, jendea gondatu zen modu baten, auzolanean egin zan eta euskaraz dago, eta punto. Eta behar da, jendea, gai bati edo bestiai buruz bueltak ematen dagoena eta ekimenak abiatuko dituna eta nola bai sentituko dena babes bada. Oina entzaiten nahi gara Euskal Herri mailan, baina, gure txikitikan zaila gaitizka antolatzen, nola da edo...
Eta hori horian ustean zarbidek esatuzula bide batezkoa dela zuen kasuan euskera, eta ez berariazkoa. Osea, berariazkoa izan horitzake, justu euskal gintzak bezala, euskerari den inguruan, gera edo beste bat antolatzen da, eta berariaz heltzen dio euskeraren gaiari. Eta zuena da, bide batez, zoazte ondo pasatzea, eta ez bakarrik ondo pasatzea. Baina, ondo antolatzea jaiak eta bat, eta bide batez euskeraz, eta euskeraz egiten dezute, eta euskera indartzen dezute. Uste dut hori, danentzat bizigarria da horregatik erakartzen gaitu, eta erakartzen duen beste jende, eta eredugarria, pixka bat nola funtzionatu behar dugu. Horrekin esan nahi dut, eredugarria da, eta ez dugu erori behar, nik uste dut zea batean, pentsatzen, baina gazteen euskalduntasuna, Donostiko gazteen euskalduntasuna, piraten kontua da. Ez. Kofradia bat, euskera gehiago landu nahi dutenen artean antolatzen balin bada, oso ongietorria izango da, baina esan dut, bere tono hori ez du galdu behar. Ez du galdu behar, ze uste dut guk, pixka bat, bizigarri baino, nekagarri askotan egin degula, bihurtu degula, euskeraz jarduteko nahi hori, neke. Eta pixka bat, jende batek ez bali gehiago erabiltzen dela, obligazio hori jartzen delako, igual eskolan ere, euskeraz, itzen euskeraz, azkenean, guain ez dut itzen euskeraz. Oin jarri erregoan nago, eta ez dut egin eta bat, ez? Orduan hor, nik uste dut zuek, oso bide horretik zuaztela, eta igual ikasi behar dagoela. Eta hor, gaudela terreno, alde batetik esperantzagarria, eta beste batetik, labangarria ere, irristagarria ere. Eta hori esan dut bakarrik. Nire ere zarkoak eragatzen, baina sentimentu batzuk izan ditut, hemen iziten egin duen bitartian, alde batetik ilusioa, eta bestetik, bildurra. Oaindik gazte dira, eta gauko eta hori ere esaten honen, zuk esan desunean, onartzen askotan, kontu zidu dira, askotan usatu duten dugu jendia. Zergatik ez detozen jendia kantatzea. Berrogeita mariotetik gorako jendia ikusten dutelako. Así que, esan nahi dut, horta gauza horietan oso pozgarria da, eta horri edu behar dira. Olako gauza pozgarria da ditu. Batez ere, irakaskuntzan eta urteasko badakigu eta beti entzun dugu, eta hori horrek esan duenarekin ere ez, urteetan nabaitu dugu geroz eta oso handiagotan, umek euskara, umek eta gaztetxoek euskara identifikatu dutela akademiko arroarekin, ez? Eta behin, gelako atetik kanpora atera orduko, ez eta ez hori bakarrik. Atetik urtera nabaintzen dugu geroz eta barrurako eta torrela gazten dira, ez? Ikastetxetan ere. Beti entzun izan dugu, hori lehen esaten zen, fase bat pasatzen dute, eskorazte baino gorok esaten zuena, ez? Gogoa egarria egiten dutzen ziberen, eta hori izkenean ja, kontrako postura hartzen duten adolescentzi gara horretan, bera jatzutela. Hori ikusten dugu geroz eta lehenago asko dela azken urtetan. Oraindik nolabait askoren da, euskara sentotu baino leheno, azten dira ja, edera jatzen. Zuek zuen artean, gazten artean nabaritu duzue lehen guk askotan entzun dugun hori, alegira, behin konstientzia hartzen denean berriro jendea itzultzen dela euskarara? Nik erabat garbi, baina oso garbi. Kontua da, nire ustez, nire ondorio personaletatik, baten hizkuntza lehentasunak aldatzeko, nahikoa da
barruraino iristea. Nik badokat lagun, nik argian egiten dut, ez? Eta nire kuadriako bat, orain argian egiten dut. Baina lehena. Eta hau zan, erabat euskalduna, nirekin eta euskaraz hitz egiten zuen, baina beste jende batekin ez. Erderaz hitz egiten zuen, normal hori apatzen zitzaion. Muntila horren ditu da, denekin euskaraz hitz egiten zuen, horietako bat gehiago. Eta azkenean horrek gehiago sortzen dut, eta horreko adaien momentu baten baden, ni harrituta nagota pozik, geroz eta gehiago, ez dut esan nahi panorama dani zora daia, baina badaka esperantzarako irakasgabea nire ustez, seguru. Eta hori da, lortzen ez duenean ja persona bat euskararen militante bihurtzea hori hilabeteak hori abazten zula. Eta klabea dela, zentratzea jende horretan euskararen militante bihurtu daitezen. Hori da, guk plantatzen egun hemen irabazi behar degula, euskarazakin jende hori euskaraz hitzaiten ez duena, baina badakina. Behin lortzen badezu horrek, aldatzea behitura, hori ja irabaz dezu eta gaina hori ja eragiten azten da. Beraz, nik uste... Eta hori ez da baita determinago ez? Osea, nera ben kasua hori. Osea, gaur egun, nik hor bai ematen diot berari arrazoia, baina zentzu batean. Osea, bai egia da, dagoen aixialdia edo dagoen aixialdi programakoa, gehiengoa, edo gutxienez erakargarria dena edo dela ez da. Hau egun, hartzen duzu eta mundu komunikabideen egoera, euskara zetzako protagonismo handirik ez, eta duen tokian zerbait erakargarria eskaintzeko ere ez. Orduan, zer gertatzen da, 10 urterekin, kotxea, Formula 1, motorrak, ezagitzen bat, hori guztia erdenak dago. Ez dago komunikabideetan eta gaur egun gizartean hori bai orokorrean zaila da erakargarria den euskarazko eskaintza aurkitzearena. Eta modu natural batean, gazteak erakargarria egiten zaiela joaten dira. Denez, egiten dutela gure guztetan hizkuntzaren diferentziazio bat euskaraz egoera, eta simplemente erakargarria ikusten dutela joaten dira eta erakargarria ez dela ez dute baloratzen. Zora, nik uste zentzu horretan, hor badago la reflexio potente bat, esaten zana ez, nola nerabeak eta gazte, euskaren erabilera ere bai, nola momentu batean eteten duten eta erdera joteko joera handia dagoen, hori ere dago nik uste berei ulertuta edo berei ikuskututik behar ere bai, berentzat ere ez dago zer euskaraz erakartzen diena. Lehen, gure urte batzuk, ez dela normalizte telebista, ez dela normalizte bideojoku, bideokonsola, ezakitzen bat kilol, ezakitzen bat zenbat, jendeak kalean egiten zuen gure izideria. Eta hor, hizkuntzaren egoera, hobeagoan zan, ikastolako lagunekin lan egiten zuelako, eta hor etzagoen telebistarik, eta jolasak egiten zidan kaleak, egiten zidan parkeetan, eta euskaraz egin gaur izan. Gaur egun, etxeran zoaz, eta imaginatu, 12 urteko gazte bat zentzat, gaur amaretan, ETV bat zuen gautu. Lagunetari guztun bat modu, edo segida nodera, edo dakitez. Reflexio eta ere bai, uste, badagoela ondaketa egiteko ere bai, euskara ere defenditzeko erakargarri eskaini behar dugu. Eta zentzu batean, hor dago leku oso potente bat dira gazteak, eta horretan inbertsio hori bat egitzen da. Bete ditugu kasinak bihurtu. Ezari amaiera mateko baten bat. Lehen horreko pirata. Modu naturalaz egin dezue enfasiodia. Eta gehien erabide zuen espresioa izango da segurena gauean zean ez. Modu naturala eta modu pasiboa zertan bereizten den batzutan ez dakit nik. Eta beste hirugarren kontzeptua jarriko nuke modu elaboratua. Eta euskarak segurutan modu elaboratu hori behar du eta gerotan renuntzia gehiago egiten ari gara. Eta euskarak hautazko aukera bada. Edozen hizkuntza. Eta berariaz eta kontzientziaz egin behar den zerbait. Nire iritzen zait, gazteentzat nire iripena da. Euskaraz egin behar dela gaztei gehien gustatzen zaien da. Ez dela euskara erakargarri egin behar bai, egin behar da ez baino. Eguneroko tasun hori
gaztetan, hain zuzen balio ez duen printzipio bakarra da. Osea, gaztea da egun pertsonaren kontra. Bere manifestazio eta adierazpen guztietan. Edo zahartzera itzuliko da kontzientzi zuzenago eta baina. Hasiera batean gauza guztien kontra dago eta hartzen ari da ez dakit modu naturala bintzeko izan ez dakit modu espontanea den, pasiboa den, nahigarrea den, modu basatia den, baina berak diskriminatu behar du jasotzen ari den eskaintza guztiakatik eta gaur eskaintza ez dago ez gazteleraz bakarrik, eskaintza ez dago formato klasikotan, ez da telebista, gure garaian izan zitek bezala, ez da irratia, beste konteniduak dira. Zuek esaten zeruten kofradiak edo interesguneak ez, baina nik horreztet, formulatu behar dago da, euskarak egunerokotasunean ondo dagoela, baina zuzen, euskaraz poteatzea dela azken helburua. Dani, barkatu, zure espresioa erabiliz. Hori garrazen adela, euskaraz dozein poteatzen dela, eta bi potea hartuta garrazago gainean. Egin garrana, euskarazko konteniduak elaboratu dela, eta euskara modu natural eta modu pasibo hori segurenak bere iriziz, gainditu beharreko kontzeptua dira, lan gehiago eskatzen dutenak, zailagoak eta erronka handiagoa direnak, ez? Eta gero bezkan, zure bezalako jarduera arrakastatzu horiek euskara identifikatu eta euskara egin. Gazteak moda, hizkuntza aukeratik aparte, gehi gustatzen zaion gauza nire iriziz. Bai, guk egiten dugunean, hitz egiten dugu gauzak antolatzen hasi ginean, bai esaten dugunean zalantzaren aukala nola antolatu eragilea bezala, ogundu bezala, ez diren kinosun nua ere bat atazaren ezberdintasuna zentu zidan, baina bai argi egon gara zan, nola egin jaiak euskeraz. Eta hori izan modu naturala aplikatzen da. Ez uditzerik, ez da baina egin momentutan, ea zerbait erderaz euskara naturala bat. Bezik, eta modu naturala batean, euskara egitea erderaz egitea. Hori ez genuen, ez da baina jarrai, ez da zalantzarik izan horregatik, esaten dugu modu naturala bat. Eta naturala da gaur egun, japegi, bere garaian, ezartzen dituzunean hiru zutabe, ondoren sartzen dana, badaki zezutabe dauden. Eta horiekin ados dagoelako suposatzen da sartzen dara, adiezni duela 2 urte sartu naiz, eta niretzat naturala horrek izan, era bat naturala, era bat normala, ezke piratak hola da, euskaraz da, eta gaina horregatik ere sartzen naiz. Eta hori izan naturala izan nahi genuen, ja finkatuta dago gauza bat, eta ez da nahizta, ez da baiatzen. Hori. Naturala, honezko erabiltzeuka abortuaren kontra adibidez ere naturala, ez? Oikoa esatea egokia dela, baina bueno. Batzutan agikeri da gozatzen gaitu, edo errazkeri da. Eta uste, naturaltasun hori, modu artifiziala baloratu behar dugula. Guztio, zer modu artifiziala norrak aukeraz egiten duen hori da eta lantzen duena. Eta horrek, seguruena, balorek gehiago bertzen. Bueno, bukatuko dugu ja, bukatu horretik bideoak, ez dakit ez aurreko saioan esantan ere ez dakit arrakasta handia izango dugu, baina asmoa bazan banatutako postitetan edo horrela da saioa eta gero burura etorri zaizuena edo proposamen zehatziko baldin baduzu ekintza egin behar da edo ontarako dagoazko genukeen edo zerbait okurritu ezkeo bertan idaztea dakiltzea izango litzateke. Hala ere, edo zein modutan dendanik aipatu dugu dagoela blog bat, wordpress.com, bertan zintzirikatzen ditugu saio guztien bideoa, saio osoa, eta idatzi zer irakurpena egiten dugu, bertan badaude iruzkinak eta egiteko aukera, ondoren sortzen zaizkigun gogoetak eta bertan azaltzeko, eta animatzen zaituztet bai bloga zabaltzeko, etorri ez direnek ere ekarpenak egiteko aukera izateko, eta nemikan etxerako bidean orain azkeneko 2 ordutan entzundako etatik etortzen zaizkizuenak ere bertan idazteko eta. Bagerari esker dokumentu honetara hau idazteko pentsatu dugunez, pentsatu genuen behin oain hartzatu duguna dela piratek euskararekiko duten jarrera ofiziala
eta adibidez webgunean eta bat sustatzea. Erabaki degula eta adibidez kofradiaren ideia hori baina publiko egingo degula. Ikus dezagun zer gertatzen da, baina behintzat ez dela erabakitzen dugun zerrero, baizik eta ja guk hartzen dugun jarrera gainonekiko orain entzun zuten hau dugu. Beraz, ikusiko dugu. Gogoratu horrengo